Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1885eko uztailaren 15ean Rosalía de Castro idazlea hil zen. Bestalde, gaurko egunez baina 1987 urtean Gianni Versace italiar diseinatzailea hil zen. Horretaz gain, urte bat beranduago, 1988 uztailaren 15ean Baltasar Garzón epaileak zuzenduriko operazioan Egin egunkaria eta Egin irratia itxi ziren, ustez etarekin harremana izateagatik. Eta bukatzeko, gaurkoa bezalako egun batez 2009 urtean, Txetxenian gertatzen ziren bahiketei buruzko informazioa biltzen zuen Natalia Estemirova, kazetari eta giza eskubideen aldeko aktivista errusiarra bahitu eta hil zuten. Jarrai dezagun gaurko lerroburuekin. Nafarrak 608 koronavirus kasu berri atzeman zituen atzo. 31 persona ingresatuta daude, hauetarik 10 zainketa intensiboko unitatean. Koronavirusaren asteko kasuek 167 egin dute gora, naiz eta modu larrian ospitalaratzeko probabilitatean murriztu den. Igandera bitartean sintomarina dituzten personentzako antigenoen test bat prestatu da bigarren zabalguneko osasun zentroan. El Bergeleko Donejakue bidea, adinekoen zentroko lau egoiarrek Santiago bidea egin dute zentroko lorategian eta barruko korridoreetan. Herri lanek 12.800.000 € inbertituko dituzte aurten, 58 errepidetako zati kaltetuenetako zorua hobetzeko eta berritzeko. Nafarroko gobernuak argindarraren beza bateratu du, 21%-10%-10%-ra jaitsiz. Lab sindikatuak entei egiten die langiletiari eta jendarte osoari kubari elkartasuna adierazteko antolatutako mobilizazioetan. Bestea beste, gaur uztailaren 15an, 7etan Iruñeko Sarasate pasealekuan egingo den mobilizazioan parte hartzera. Xakearen entzierroa Iruñan, 6 jokalari handi aldiberean lehiatuko dira Santo Domingo eta Zezen plazaren artean sakabanatutako 80 personarekin. Gaurko komunikabideen azalak aztertzera pasako gara orain. Diario de Noticiasekin hasiko gara. Titularra, kasuak ugaritu arren Nafarroak neurri murriztaileak hartzea geldiarazi duela da. Argazkian, Lesakako baetze masiboa erakusten du. Horretaz gain, Foru Gobernuak argiaren beza murrizteagatik 16 milioi gutxiago bilduko dituela jakinarazten du. Baita, ministerioak NPB-ari buruz egindako eta Nafarroak baztertutako proposamenak porrot egin duela ere. Bestalde, belarrak jaiotzatik 6 hilabeteko baimenak proposatu dituela ere jasotzen du azalonek. Gai aldatuz, 15 urterekin, Iruñean 6 urteko ilobaz abusatzeagatik 6 urteko kartzela zigorra ezarri diotela aipatzen du. Bestetik, El Bergeleko bizilagunek Donejakue bidea korridoreetan eta lorategian egiten dutela ere jasotzen du Noticiasek. Kiroletan, 5 Nafar joko paraolimpikoetan lehiatuko direla nabarmentzen du. Eta azkenik, Iruñean paiazo emakumeen nazioarteko lehen jaialdia eginen dutela iragartzen du. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularrak dioenez, 2020ko konfinamenduan Nafarroan jarritako 10.000 isunak airean geratzen dira. Argazkian, peoien entzierroa irudikatzen du. Bestalde, Nafarroan, txertatutako 532 lagunek positibo eman dutela jakinarazten du. Gainera, Egueseko alkate ohiari 2 urteko kartzela zigorra ezarri diotela ere aipatzen du, sekretuak agertzeagatik. Horretaz gain, Foru Gobernuak Volkswagen Nafarroagatik zuhurtziaz lan egiten duela azpimarratu duela jasotzen du egunkari honek. Eta aitatasun eta amatasun baimenak 6 hilabetera igo daitezkela ere azpimarratzen du. Bukatzeko, Puñal Taxoareko zuzendari teknikoa izanen dela iragartzen du. Gararen gaurko azalera pasako gara. Titularra, Irlanda osoa gobernu britaniarraren amnistia planaren aurka agertu dela da. Argazkaren bidez aldiz, Pogakarrek Porteten horiz irabaztearen ametsa bete duela irudikatzen du. Bestalde, 13/13 auziaren jatorria CNI-n eta etari hartutako paperetan kokatu dutela jakinarazten du Garak.
Gainera, Arriolari Sener kontratu baten jatorrizko agiriaren inguruan galdetu diotela ere jasotzen du azalean. Gai aldatuz, orain martxoan baino 10 aldiz gutxiago ospitalizatzen dela aipatzen du, eta amaitzeko Bruselak erregai fosilak suntzitzeko fiskalitatea diseinatu duela nabarmentzen du. Berriarekin joango gara orain. Londresek Irlandako gatazkako auzipetzeek preskribatzea proposatu duela dio titularrak. Argazkiaren bitartez aldiz, Labik gauean elkartzeko eskubidea murriztea erabaki duela jakinarazten du. Horretaz gain, urtebetean Europara bidean itsasoan hil diren migratzaileen kopurua bikoiztu egin dela ere azpimarratzen du azal honek. Bestalde, Unai Lasori eskaintzen dio tarte bat. Eta amaitzeko poliziek deklaratu ostean 13/13 epaiketaren hurrengo saioa uztailaren 26ra atzeratu dutela jakinarazten du. Euskal Herria Irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia Orkoiengo talde sexu erasoko egileendako 16 eta 17 urteko kartzela zigorrak ezarri dituztela da. Eta horretaz gain, Nafarroan 30.000 pertsona konfinatuta daudela jakinarazten du. Gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak ikustera joango gara orain. Gaur, eguerditik aurrera, ipar ekialdeko haizearekin urdingune ederrak irekiko dira. Goizean, zerua ilun agertuko da eta han-hemenka zirimidea egin dezake, batez ere ipar partean. Alabaina, eguerditik aurrera, ipar ekialdeko haizearen laguntzarekin, hodeitza saretu eta giro eguzkitsua gailenduz joango da. Lurraldearen hegoaldean lehenago garbituko du eta ipar ekialdean aldiz gehiago kostako zaio, eta baliteke Gipuzkoa ekialdean eta Nafarroa iparparteko zenbait baiaretan hodei askorekin jarraitzea. Bestalde, gaurtik aurrera temperaturak gorako bidea hartuko du. Gaur 20-23 gradu artekoak izango dira maksimoak, eta Nafarroa hegoaldean gorakadan nabarmenagoa izango da. Eta bihar, ostiralean, temperaturak gora egingo du, eta giroa oroar eguzkitsua izango da. Barnealdeko zenbait puntutan goizean goiz behelainoak izango ditugu, eta iparraldean behe-hodeiak, batez ere ipar ekialdean eta zonalde honetan eguerdira arte lainotuta egon daiteke. Oroar ordea, goiz erdirako giro eguzkitsua nagusituko da. Gainera, temperaturak gora egingo du, eta maksimoak 23-26 gradu ingurukoak izango dira, zertxobait altuagoak izango dira hegoaldean. Ipar ekialdeko haize leuna mugituko da. Egunaren amaieran baliteke berriro ere behe-hodeiak agertzea ipar ekialdeko zenbait lekutan. Kaixo, Eneko, ze moduz? Kaixo, ze moduz? Ongi, eta zu? Ongi, bai. Bai? Bueno, duela ez gehiagi ez, zurekin hitz egin genuen, pixkat, administrazio publikoan aritzen zineten behin-behineko langileen egoerari buruz. Eta hitz egin genuen azkenekotik, ze berrikuntza edo aldaketa eman dira. Bai, ba, begira, nik uste orduan ez genuela hitz egin, ba, Espainiako gobernuak onetsi nahi zuen lege dekretuari buruz, eta orain, ba, badirudi datorren astean edo handik urrengoan onartu nahi dutela, ez, Espainiako diputatuen kongresuan, ez, dekretu hori. Da, orduan, bos, bueno, hor gabiltza, ba, pixka bat, hori atzera botan aian, ez? Orain plataformak eta sindikatu egin elkarlanean ari gara, eta pixka bat hori atzera botan aian, ez? Ez da din honetxi. Eta zerrela eta nahi duzue, hau atzera bota? Ba, beraiek saldu nahi digutena da, Espainiako gobernuak, ba, horrek, ba, lege dekretu horrek, ba, behin-behinekotasuna administrazioan lanean ari direnen alde baterako langileen behin-behinekotasun hori, ba, 108ra jaitsiko dela, ez? Eta formula magikoa balitz bezala, ez? Baina guk alderantziz guk uste dugu egoera ez duela lege dekretu horrek egoera ez duela konponbidean jarriko
eta oso garrantzitsua den beste kontu bat. Behin-behinekotasunaren abusuagatik legi iruzurrean urteak lanean urteak daramatzaten aldi baterako langileak kaleratzeko bidea irekitzen du, ez? Dekretu horrek. Eta nolatan, zer da dekretu horrek finkatzen duena edo esaten duena? Bai, ba, estabilizazio, beraiek deitzen duten, estabilizazio egonkortze prozesu bat irekitzen du, ez? Eta prozesu horren arabera, lehiaketa oposizioak egin behar lirateke, ba, hainbat urtez, behin-behinekotasunean lanean aritu diren horien egoera ba, finkatzeko, ez? Baina gertatzen dena da, lege dekretu horrek ez du aintzat hartzen Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak azken urteetan eman dituen, ez ditu aintzat hartzen, azken urteetan eman dituen epaiak. Izan ere, epaitegi horrek, Europako epaitegi horrek argi eta garbi esan du, oposizioak ez direla konponbidea lege iruzur, behin-behinekotasunaren abusuagatik lege iruzurrean dauden langile publikoen egoera, jasan duten egoera, langile horiek jasan duten egoera konpontzeko, ez? Beste irtenbide bat eman behar dela. Zigor bat ezarri bertzaiela administrazio publikoei, ba, egoera hori jasan duten langileen onerako, ez? Eta hori ikusi dugu, lege dekretu horrek ez du inongo neurririk ezarri ildo horretan, ez? Beraiek, bueno, erakutsi esan dutena da, ba, lege horretan, o, lege dekretu horretan badagoela kalte ordain bat ezarrita, ez? 20 egunekoa lan egindako urte bakoitzeko eta 12 lan soldaten mugarekin, ez? Baina iruditzen zaigu horrek ez dituela betetzen inondik ere Europako Justizia Auzitegiak galdatzen dituen bermeak, eh? Izan ere, bertan esaten da, pai horietan esaten da, kalte ordainak disuasorioa izan behar duela. Eta kalte ordainak agertzen dena lege dekretu honetan ez da inondik inora disuaditzen, ez, administrazioa, eta iruditzen zaigu lege dekretu hau indarrean sartzen baldin bada, ba, lehen esan dugunez, Nafarroan esaterako 15.000 pertsona aldi baterako langile baino gehiago kaleratzeko bidea irekitzen duela, ez? Hori izango litzateke ondorio txarrena, ez, edo larriena. Bai, bai, hori da. Eta gero, halako banaketa bat egiten du, eta behin lege dekretu hori indarrean sartzen denean, hortik aurrera, behin-behineko langilek gehienez ere 3 urte egoten ahalko dute behin-behineko egoera horretan. Eta epe horretan administrazioak ez badu oposizioa ateratzen, lanpostu horrena, langile hori kalera joango da automatikoki. Orduan ikusten duguna da, Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak aipatutako 3 urteko berme hori, hain zuzen ere, hortik epe hortaz gaindi abusua hitz egingo genuke, Espainiako gobernuak maltzurki egin duena da, epe hori erabili, ez epe hori garotzen denean langilea egonkortzeko, baizik eta langile hori kalera botatzeko. Bai, justu aurkakoa. Justu kontrakoa egiteko orduan, oso, iruditzen zego, oso larria da. Eta gero, horretaz, aparte hitz egin beharko litzateke baita ere, zen nolako prozedura erabili duten egoerau arautzeko, ez? Izan ere, lege dekretuaren formula
erabaki dute erabiltzea, ez? Noiz eta betidanik Espainiako irutamezortziko konstituzio onartu zenetik lehenengo aldia da gobernu batek lege dekretuaren figura hori erabiltzen duena olako gai garrantzitsu bat, funtzio publikoko gai garrantzitsu bat arautzeko, eta direktiba Europako 77/80 direktibaren transposizio iruzurti bat gure ustez, baina bereiek esaten den transposizio hori egiteko, ez? Izanen normalean gai hauek legearen bidez onartu behar dira, eta horrek eskatzen du ba halako prozedura formaloa jarraitzea, ez? Ez orain egin behar duten bezala urgentziaz eta udan gaudela aprobetxatuz parlamentura eraman eta 20 eguneko epean inungo eztabaidari gabe estatuko kontseiluaren txostenik gabe onartu nahi dute orain, eta lehen esan dugun bezala ba, berme formal eta juridiko horiek erabat alde batera utzita, ez? Horregatik iruditzen zaigu egoera oso larria dela eta horregatik mobilizatu behar dugula, ez? Orduan, lege dekretu hau onartzen badute, noiz jarriko zen martxan, hurrengo ikasturterako? Lege dekretu jada onetsia du ministroen kontseiluak, uztailaren, okerrezanago, uztailaren 6an onetsi zuen. Eta uztailaren 6tik aurrera 30 eguneko epea dute, epea du Espainiako diputatuen kongresuak lege dekretu hori baliozkotzeko, ez? Orduan, gehiengo aldeko gehiengo soile izate gehiengo sinplearekin aski dute dekretu hori onartzeko, ez? Orduan, gu orain, aleginen guztiak egiten ari gara, ba mobilizazioak egiteko, presio egiteko, eta Nafarroako gobernuari eta Nafarroako parlamentuko alderdi politikoei eskatzen diegu hain zuzen ere, horren aurkako jarrera irmoa erakusteko, ez? Dekretu horren aurkako jarrera irmoa erakusteko. Tornan zer izan da, nola egi izarete protestatzen edo, horren etorkizunen da berira ere, baduzue zerbait planifikatua, denbora gutxi duzuenez? Bai, ongi esan duzunez, denbora gutxi dugu, ez? Eta orduan, uztailaren 15an, osteguna, goizeko 11etan, konzentrazioa egingo dugu, Nafarroko jauregiaren aurrean, konzentrazio horren deitzaileak dira, Nafarroako aldi baterako langile publikoen batzarra, eta ELA, STEILAS eta SK sindikatuak, ez? Eta baterako mobilizazioen dinamika bat hasiera eman diogu, batzarrak eta aipatu dituen sindikatu horiek eta elkarlanean jarraituko dugu, lege dekretu hau atzera botatzea lortzen dugun arte, ez? Gero ikusi behar dugu. Eta orain gudan jendea montatzea, zaila. Bai, zaila, hori da, zaila da, ez? Zaila da, eta hain zuzen ere, Espainiako gobernuak eta gura sustengatzen duten alderdiek horregatik erabaki dute, hain zuzen, jendea, bizkaba, opor giroan dagoenean edo, atzeko atetik kongresura eraman edekretu hau eta onetsi, ez? Oso, jokaldi maltzurra, ez, egin dute, ez? Baina, bueno, gu erabakita gaude, lehen aipatu ditugan sindikatuta batzar hauek, elkarlanean aurrera jarraitzeko, batzar ireki batzuk egin genituen aurreko egunetan, eta bueno, jendearen aldetik ere ikusi dugu, bueno, nahiz eta
testu inguru eta data eta egun txarra diren arren, bueno, jendea gerturatu da, ez? Eta horrek erakusten digu, ba, badagoela, kezka oso, oso zabaldua dagoela, ez? Ba, bemeineko tasunaren abusuagatik, lehire iluzturren dauden langileen artean, ez da, ez duen, Nafarroan bakarrik 15.000 langileri buruz ari gara hitz egiten, ez? Orduan, Nafarroko foru komunitatean, foru komunitateko administrazio publikoetan, behinbeineko tasunaren eunekoa, izugarrea da, estatuko Euskal Autonomia Erkidegoarekin batera, behinbeineko tasunaren euneko handiena duen autonomia erkidegoa da, ez? Iaia, 140%-ko administrazio publikoetan, izugarrea da. Oso altua, bai. Bueno, ba, horre, ez, beste alde batetik horrek ere abantaia suposatu dezak, ez, pertsona guzti horiek elkartzen bazarete, presioa ziur egingo duzu, ala, inbeste izan da? Bai, hori da gure asmoa, ez? Egia da, azken urteetan, ba, alako sakabanaketa bat izan dela, ez? Eta baita sindikato, hainbat sindikatoren aldetik ere desmobilizazio bat ere egon da hor, ez? Esaterako, ba, lege dekretu hau, ba, UGT, Comisiones Obreras eta CESIF sindikatuen oniritziarekin atera dute aurrera, ez? Eta hori da gu sindikatu hauei egiten diegun beste kritika bat, ez? Azkenean badirudi ba gobernuari aurre egin ordez eta behinbeinekotasunaren eta zerbitzu publikoen egonkortza eta egobekuntza eskatu ordez badirudi men egin diotela Espainiako gobernuari, ez? Eta orduan ataka gaiztoan uzten dituzte ba lehen aipatu ditugun aldi baterako langile hauek horiek guztiak, ez? Orduan bizka bat kosta egiten da, baina bueno, guk erabakita lehen esan dugunez erabakita gaude eta jarraituko dugu, ba bizka bat egoera honi aurre egiten. Izan ere gainera udaren bueltan ba, esaterako Nafarroako hezkuntzan, ja, oposizioak egin dituzte, eta ja, hasiko dira kaleratzeak, irailean. Orduan hitz egiten ari da, egoera oso larria da, ez? Eta langileak konstienti da, egoera horretaz? Bai, jakina, esan dizudan, ez, hezkuntzan adibidez, ja, oposizioak, bigarren hezkuntzako oposizioak eta egin dira, eta hor, hainbat urtez, behinekotasunaren egoeran egon diren langileak, beraien egoera hori auzitara eraman dutenak, eta tramitazio judizialean daudenak, beraien erreklamazio horiek kalera doaz. Eta iruditzen zaigu, ezin dugula besoa gurutzatuta geratu, egoera horren aurrean, eta iruditzen zaigu gainera, alderdi politikoen esku hartu beharko luketela eta bere gain hartu ardura egoera hau konponbidean jartzeko, ez? Orain arte egin ez duten bezala. Bueno, aipatu duzunez, ez Nafarroan mobilizatzen zabiltzat, baina azken finean hau estatu oso kontua da, ez? Beste tokietan ere mobilizatzen ari dira eta gaztun artean harremanetan zaudete. Bai, baditugu harremanak, bai Euskal Autonomia Erkidegoetako interinoen plataformekin, eta beste sindikatuekin, eta estatu mailan ere, bai, badakigu, esaterako Euskal Autonomia Erkidegoan, hor, elkarretaratzeak egingo dituztela, baita ere, eta okerraz banago, lan geldialdiren bat ere deitua bat dago, Nafarroan ere ez dugu baztertzen aukera hori, ikusiko dugu eta dinamika segun zein den ikusita, pentsatzen dugu horiek ere
etorriko direla, ez? Eta gero, estatu mailan, bai, koordinatuta gaude, beste hainbat erakunderekin, eta horrere, ba, kongresuaren aurrean, eta kontzentrazioak deitzeko asmoa ere badago, eta pozi, alde horretatik pozi gaude, ez? Izan ere, arriskua bazegoen, ba, batez ere estatuan, ez, ba, hiru sindikatu nagusi horiek UGT, Comisiones eta CESIFek akordioa sinatu dutenez, ba, gerta zitelako alako, ba, desmobilizazio bat, ez, baina iruditzen zegu justu alderantziz gertatzen ari dela, ez? Eta hori pozgarria da. Eta, orduan, itxaropena zuen, hori baita gara, ni buelta ematea posible dela. Bai, guk uste dugu zenbat eta gehiago mobilizatzen garen lege dekretu horren kontra, orduan eta zailagoa izango dutela agintean daudenek ba, lege dekretu horri baliezkotzeko, ez? Espainiako Kongresuan. Eta gero ikusi beharko da baita ere zein den egoera politikoa, ez? Izan ere, ba, ministro berriak izendatu dituzte Espainiako gobernuan, ez dago egoera oso onean gobernua, eta ikusiko dugu ze babes lortzen duen kongresuan, ez? Baina hine guzte gure zeregina orain da mobilizatu eta egon daitezken kontraesan horiek, bereiek izan ditzaketen barne kontraesan horietan sakontzea da, ez? Gure xedea orain. Ikusten duzu, ikusten dituzu hor aukerak zerbait egin ahal izateko. Bai, hor uste dugu, ez? Orain mobilizatzeko, orain da, ez? Mobilizatzeko garaia. Bai, ez da moraskorik. Bai, hori da, hori da. Eta lehen esan dudanez, ba, pozi gaude, ez? Ba, ikusita uztailaren erdian gaudela, ez? Eta zein zen Espainiako gobernuaren hasierako asmoa, hau oharkabean pasatzea eta inongo protestarik gabe parlamentuan isilpean onertzea, ba, ez dute lortu, ez? Eta aurrean izango dituzte, ba, hainbat urtez, abusuan egon diren langile publiko horiek, ez? Eta oso gauza simple eskatzen dugu, eh? Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak eman dituen epaiak bete ditzala Espainiako gobernuak, eh? 20 urtetik gora daramatza 77/80 direktiba zuzentaraua aplikatu gabe Espainiako ordenamentu juridikoan. Hau, askotan Poloniari buruz hitz egiten da, eta ez dituela betetzen Europako zuzenbidearen arauak, bai, hau ere eskandalua da, ez? Espainian gertatzen ari dena kontu honekin. Sistematikoki bete gabe uzten dituzte Europako arau eta sententziak, ez? Orduan, hori besterik ez dugu eskatzen. Europako epaitegien erabakiak bete ditzatela behingoz. Bazakit, ja agian ez bukatzeko, bueno, edo zerbait gelditu izan den, esan gabe, ala bestetik, ba, zen mezu azpimarratuko zenukeen guzti honetatik? Bai, ba, azpimarratuko nukeena da mobilizazioaren garrantzia, ez? Dei bat luzatzen diegu, hemendik, ba, Nafarroko administrazio publikoetan behin-behinekotasunaren abusuagatik lege iruzurrean daramatzaten lanean urtea daramatzaten langileei, ez? Mezua luzatzen diegu etor daitezela mobilizazioetara, informa daitezela, bai batzarraren bidez edo aldi baterako langileen batzarraren bidez edo ELA, STEILAS eta SK sindikatuaren bidez, Europako epaien arabera iruzurraren muga argi dago, ez?
langile publiko batek 3 urte baino gehiago baldin badaramatza kontratu, behin-behineko kontratuarekin, jada hori abusuan dagoela pentsatzen dago edo hala hartzen da, ez? Europako epaien arabera. Orduan, egoera horretan dauden langile guztiei, arren eskatzen diegu, biltzeko, antolatzeko eta kalera irteteko beraien lanpostuaren defentsan, ba doan, eta abusuari beste aldera begiratuz kaleratu nahi dituen administrazioaren aurrean, ez? Eta horretarako bat eginik elkarlanean aritzea funtsezkoa da, ez? Ba, mila esker. Eneko gurekin hitz egiteagatik, beste behin. Eta animo asko orain datorrenarekin. Bale, ba, eskerrik asko eta bueno, beste behin, ba, ez, konbidapena egiteagatik zuen programara eta gure ba mezuak herritarrei helarazteagatik, ez? Bueno, zuri guri tarte bat eskaintzeagatik. Egongo gara beste batean. Hori da, eskerrik asko. Ongi izan. Bai, agur, berdin. Udalerrietako albistegi jarraituko dugu. Barainaingo udalaren kultura arloak familientzako zine emanaldiak prestatu ditu uztail eta abuzturako. Lehenengoa, uztailaren 27an izanen da, eta gaueko 10etan Abuelos filma ikusteko aukera izanen da kulturguneko plazan. Eta bestetik, TCM El Lago elkarteak barakustik kontzertuak antolatu ditu Barainaingo tabernetan, uztail eta abuzturako baita ere. Urrengoa, uztailaren 30ean izanen da arratsaldeko 9etan Txikito tabernan Txutxin Ibainezen eskutik. Oltzako zendean, 5 eta 12 urte bitarteko aurrentzako euskarazko jolas tailerrak antolatu dituzte. Arazuriko igerilekuan eman beharko da izena jarduera hasi baino ordubete bat lehenagora arte. Uztailaren 31ean zientzia tailerra egonen da, 28ean magia eta abuztuaren 4ean ginkana. Iruñeak atzo ekainaren 14ean xeakearen entzierro berezi bat egin zuen. Aldi berean, 80 partida jokatu ziren Santo Domingo aldapako eskorten eta zezen plazaren erdigunearen artean. Zezenen tokia nazioko zein nazioarteko goimailako 6 xake jokalarik hartu zuten, eta lasterketako 848 metroetan zehar sakabanatutako beste horren beste mahaitan zeuden 80 jokalarik ordezkatzen zituzten lasterkariak. Beno ba, gaurkoz hau izan da guztia. Mil esker hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.